Adibidez, sustapen eta kontrola atala sartzen gara, eta hau da presako mozioak aurkezteko momentua. Halakorik balego? Ez? Ondo. Erregu edo galderarik? Bai, ondo. Bueno, nire ez da galdera, erantzuna baizik, gure hurrengo batzordeak irailean izango direnez, eta erantzunaren zain, gelditu zinetenez irailaren 22an egindako Euskara Hezkuntza eta Kulturako informazio batzordean, orain topatu den momentua erantzuteko. Kontua da, egun horretan, 22an, aipatutako batzordean, kultura eta gazteria arloan Sopelako udalari hainbat zerbitzu emango dion enpresaren kontratazioari buruzko hainbat argibide eskatu zenituztela, alde batetik, EAJ-tik eta PSE-tik be bai. Eta, hurrengo egunean, kontratu hori arautzen duen baldintza teknikoen zein administratiboen pleguak bidali zitzaizkizuen, talde horietako ordezkariei, baina, hala ere, hainbat kontu argitu nahiko nituzke. Lehenengoa, argi dagoena, baina esan edozein espedienteei buruzko edozein informazio, nahiz eta nik ez bidali, eskuratu dezakezuela espedienteak, zinegotzi zareten heinean, eta horretarako, behar den bezala, baina ez da eskatu behar, eta lasai kontsultatu ditzakezuela dagokion zerbitzuan. Bestalde, helburua kontratuarena, pixkat hor, galderen tartean egon zana, kontratu honen xedea edo helburua, bere izenak esaten duen bezala kultura eta gazteria arloan hainbat zerbitzu ematea da. Izan ere, azkenengo urteotan enpresa batekin kontratatutako zerbitzuei esker, lortu izan ditugu, Funtzio Kultur Etxeko arreta zerbitzua mantentzea, bai eta kultura gazteriak eta kirol arloan antolatu diren zenbait ekintza, antolatzea. El importe anual que ha supuesto tener a una empresa contratada para la atención al público en Curchi y para la organización y atención de actos culturales juveniles y deportivos ha sido el siguiente a lo largo de los últimos 5 años. Este repaso también es importante porque había dudas sobre el importe y por qué y demás. Entonces, repasar simplemente que el contrato 2005-2009 fue de 88.993 euros IVA incluido. El contrato inicial era de 2 años, pero se prorrogó por otros 2. Duró desde el 15 de abril de 2005 al 14 de abril de 2009. En diciembre de 2005 el contrato se amplió a 100.605 euros. Entre junio y diciembre de 2007 se hizo una ampliación puntual por importe de 23.250 euros. El contrato 2009-2011, tiene un importe anual de 157.118 euros. Este contrato era inicialmente por un año, con una opción de prórroga por otro. Duró desde el 7 de julio de 2009 al 6 de julio del 2011. El contrato se prorrogó hasta 2011 con su correspondiente revisión de precios por el IPC. El contrato 2011-12, fue de 200.597 euros, al año. El contrato se formalizó por un año, duró desde el 1 de agosto del 2011 al 31 de julio del 2012. El precio para la licitación de este contrato se acordó el 31 de mayo de 2011 por un importe total de 200.600 euros. En aquella contratación se valoró hasta con 49 puntos la propuesta técnica y el plan de gestión, con 30 puntos el precio y con 21 puntos el número de reuniones de coordinación. El contrato 2012-13, con un importe de 154.702, la duración del contrato ha sido de un año, desde el 1 de agosto de 2012 al 31 de julio de 2014. El precio para la licitación fue de 156.763 euros, y el año pasado se valoró con 24 puntos la memoria técnica y otras mejoras, con 51 puntos la oferta económica, con 20 el incremento de obras de apoyo y con 5 la disponibilidad de vehículo de empresa. Beraz, azkenen 8 urtetan enpresa bat izan dugu, kontratua kultura, gazteria eta kirol arloan hainbat zerbitzu emateko, kontratu horren zenbatekoa, 89.000 eurokoa izan zen 2005ean, 200.000 eurokoa izatera iritsi zen 2011an, 145.000, jaitsi zen 2012an. 2013ko udaberrian, Gogoratuko duzuen moduan, kultura haizealdia eta komunikazio teknikari laguntzaile lanpostu bi behin betiko betetzeko hautaketa prozesua izan da. Horri esker lanpostu horietariko baten ari zen behin-behineko teknikariak bere lan harremana egonkortu du udalarekin, eta lan poltsarik ez zegoelako bete gabe zegoen bigarren postua ere behin betiko langile batez betetzea lortu da. Horrenbestez, 2013ko ekainetik aurrera beste langile bat gehiago daukagu kultura, gazteria, aisialdia eta kirola arloan, beraz, 2013ko uztailaren 31an bukatu zen, edo bukatuko den kontratu hau ezin zen bere horretan mantendu baldintza eta forma berarekin. Beraz, teknikari berri bat udalarentzat zuzenean lanean hasi ondoren enpresak betetzen zituen zerbitzuetan bete gabe geratzen ziren zerbitzua ebaluatu dugu. Alegia zehaztu egin dugu kontratatu behar dugun enpresak ze zerbitzu eman behar duen. Oso erreza da, batzordean aipatu nuen, baina hemen berriro esaten dut, Funtzio Kultur Etxeko arreta zerbitzua urteko astegunetan, bardina asteburuetan eta horretaz gain, asteburuetan, batez ere asteburuetan antolatzen diren ekintzetarako, laguntza emateko 500 orduko kontratua. Kontratuaren zenbatekoa kulturako teknikariek egindako balorazioari jarraiki, 80.456 eurokoa izan zen, bez barne. Decir que los pliegos de condiciones fueron elaborados conjuntamente por la técnica auxiliar de Cultura, Ocio y Comunicación, la técnica de Administración General de Contratación y la Alcaldía, y fueron aprobados por la Junta de Gobierno a la vista de informe de necesidad suscrito por la técnica auxiliar de Cultura, Ocio y Comunicación, así como la propuesta elevada por el técnico de Administración General de Contratación. Baldintza pliegoetan hiru aspektu baloratu dira. Eskaintza ekonomikoa, 60 puntu, 500 ordutik gorako ordu eskaintza, 30, eta enpresak ibilgailu izatea, 10. Dado que las necesidades de contratación ha desaparecido la dirección, la coordinación, etcétera, no procedía a evaluar una memoria técnica, pues todo el peso de la planificación y coordinación de las actividades va a recaer sobre el personal propio del ayuntamiento y no sobre ninguna persona que da la atención al público en la entrada. Urte naturalarekin bat ez datozen urtebeteko edo iraupen luzeagoko kontratu guztien kasuan bezala, urtebete edo gehiago irauten duten kontratu gehienak ez dute urte naturalekin bat egiten. Jarduneko urteari dagokion kontratu zatia, baino ez zaio inputatzen urteari. Kontratuaren gainontzeko kopurua edo zenbatekoa hurrengo urtean derrigorrez kontsignatu behar delarik. Así, en todos los contratos suscritos por el Ayuntamiento desde el año 2005, en este ámbito, como en todos los contratos que se suscriben por periodo superior a un año y que no coinciden con el año natural, la consignación presupuestaria para el año de celebración del contrato solo es la que corresponde a la fracción del año en que se celebra y es de obligada consignación en el año siguiente el resto. Como digo, así ha de proceder en el ayuntamiento que celebra, así ha de proceder en el contrato que celebramos en 2013, como en todos los demás, aquí y en todos los ayuntamientos. Aurten, egin den lizitazio prozesuaren ondorioz, kontratuaren esleipena lortu duen enpresa ez da Halaiki izan, aurreko urtean bezala. Zure Euskadi enpresa baizik. Uste dut zalantza guztiak argi geratuko zirela honez gero, esan bezala, beti duzue eskuragarri edozein espediente buruzko informazioa. Decía que desde el año 2005 la empresa adjudicataria del contrato ha resultado ser la empresa Halaiki, con sede en Urduliz, y en la nueva contratación que se ha resuelto recientemente ha sido la empresa Zure Euskadi, con diferentes sedes en Donosti y en Bilbo, la que ha ganado el concurso y parece ser, quizás que este cambio ha sido el que ha motivado tanto interés. Bakarrik gauza bat gustatuko litzaidake esatea bukatzeko, eta da, ez nik, ez udal gobernuak, ez daukagula inolako interesik enpresa bat edo beste bat irabazteko. Beste bat. Ez dakit berdina esango duzuen hemen zaudeten guztiak. Besterik, esateko? Bai. No. En primer lugar, queríamos aprovechar esta intervención para esto,. Exponemos nuestro malestar. Entendemos que el punto de ruegos y preguntas es en el Pleno la herramienta que tiene la oposición para plantear sus cuestiones. El equipo gobierno tiene el resto del extenso orden del día para proponer sus intervenciones y sus asuntos y consideramos que no procede. En todo caso, lo podéis haber incluido como punto en el orden del día y fenomenal. Dicho, No he terminado. Dicho esto, quería seguir parafraseando. Excusatio non petita, accusatio manifiesta, dice un dicho. Toda esta explicación, sobre todo el último punto en el que nos indicas que no tenéis ningún interés en que una empresa u otra salga adelante, a nosotros nos genera algún tipo de malestar el hecho de que una empresa que ha trabajado para el ayuntamiento en los últimos años no haya sido la empresa adjudicataria del contrato, eso nos produce algún tipo de malestar. No sé, habéis llegado a esa conclusión porque la pregunta queda en el aire. Bien, referente a la exposición que has hecho, has dado varias cifras relativas a los diferentes contratos que se han ido dando a lo largo de estos últimos años. Empezamos en el contrato del año 2005 con un importe de 85.000 euros para terminar en el del 2012 con un importe de 156.000, alcanzando en algún punto de ese periodo los 200 y pico mil euros. Lo que no nos has explicado es a qué se han debido esas modificaciones de importe, empezando desde 85.000 hasta llegar a los 156.000. Entendemos que esas diferencias de cantidades se habrán debido a los servicios que la empresa ha ido cubriendo a lo largo de esos diferentes años. No creemos que el incremento de esos importes se deba al interés particular que nuestro grupo tiene en que la empresa que ha estado llevando adelante el servicio obtuviera el contrato. Relativo ya a la Comisión de Cultura de la semana pasada, nosotros también vamos a hacer una valoración. El contrato, los pliegos de este contrato se pidieron en la Comisión Informativa de Cultura del mes de junio. En aquel momento estaba en proceso de elaboración los pliegos para este contrato y nuestra intención al solicitar la copia de ese borrador era aportar algo si estaba en nuestra mano. No recibimos esa copia de los pliegos por un descuido de la responsable del área, o eso se nos dijo. Lo hemos recibido con más de un mes de retraso, cuando ya el proceso de contratación de esta empresa estaba prácticamente finiquitado. Y en la comisión informativa de la semana pasada surgieron una serie de cuestiones, una serie de dudas que ni la responsable del área ni el teniente de alcalde, que entendemos que habían estado en esa junta de gobierno en la que se aprobaron las diferentes condiciones de los pliegos, supieron aclarar. Duración del contrato. En la comisión no nos supieron aclarar si el contrato era de un año, de año y medio, de nada. Sabemos que ha sido por un año porque nos has enviado los pliegos y que el comienzo del contrato es a partir del 1 de septiembre. Nos surgen varias dudas. ¿Qué ocurrirá en el mes de agosto? ¿Vamos a cerrar Cursillo? Si no es así, ¿quién va a cubrir el puesto del hall y en qué horario? Punto número 2. Precio. Los 80.000 euros que habéis puesto vosotros Sigo. Los 80.000 euros que habéis puesto vosotros en los pliegos, os parecieron tanto al teniente de alcalde como a la concejala del área excesivos. Lo comentasteis en la comisión. No os salían las cuentas, igual era porque tampoco sabíais cuál era la duración del contrato. La subrogación del personal. No supisteis decirnos si el personal se subrogaría, si no se subrogaría, cuáles eran las condiciones. Criterios de adjudicación. Has mencionado que se establecían como criterios de adjudicación el criterio económico, con un porcentaje de puntos muy importante, y mencionas también el vehículo de empresa y la bolsa de horas. En realidad, tanto vehículo de empresa como bolsa de horas son mejoras, no son criterios de adjudicación. El único criterio de adjudicación que habéis empleado es el criterio económico, eliminando como criterio el proyecto que pueda presentar cada una de las empresas licitadoras, en el que cada una de ellas puede mostrar, si ese es su interés, la experiencia que pueda llegar a tener en el área de cultura, si esa experiencia está contrastada o no, y nosotros consideramos que ese criterio, el del proyecto, puede ser un factor importante a la hora de decidir cuál de las candidatas es la mejor. En opinión de los técnicos consultados, el criterio del proyecto debiera haberse incluido en los pliegos. Y ya por último, ante las críticas que planteamos a todo el proceso de elaboración de los pliegos y de cómo se habían hecho las cosas, la respuesta que recibimos por parte de la responsable del área fue que los pliegos los habían elaborado la técnico de contratación y la técnico auxiliar de cultura. Como si tú no tuvieras nada que ver en esto, siendo la responsable del departamento. Bueno, aipatu dituzu hainbat gauza, orduan igual batzuk ahaztuko zaizkit, edo gogorarazten dizkidazu bestela. Alde batetik eta amaieratik hastearren, bai, galdera izan zan ea nork egin zituen pliegoak. Argi dagoena da, zinegotziek ez ditugula pliegoak egiten. Hor dago bere alderdi administratiboa eta teknikoa. Argi eta garbi azaldu dut ere lehengo azalpenean, erantzunean, guk egiten duguna dela, zein zerbitzu behar dugun kontrastatu eta zerbitzu hori asetzeko pliego batzuk egin behar dira. Zerbitzua zein da? Behar dugula pertsona bat astean zehar arretarako eta behar dugula beste pertsona bat ordu kopuru batik asteburuetan lan berdina egiteko. Beste alde batetik, oposaketaren ondoren gelditzen da ere hor hutsune bat eta horregatik behar dira, 500 ordu horiek, lan ordu poltsa bat mantendu behar da, hori guztia, kalkulo hori guztia ere egiten da kultura teknikariekin, baina argi eta garbi hor, ibili gara, guk ikusten zein dan behar duguna. Horrek ez du esan nahi, eta horregatik nire erantzuna, nik idazten ditudala pliegoak. Argi eta garbi, pliegoak egiten dituena, egin behar dituena da. Hori horrela da, eta ez dakit lehen horrela zan, baina horrela izan behar da. Beste alde batetik, subrogazioa aipatu duzula, subrogazioa ondo azaldu zan, batzordean, berriro azaltzen dizuet nahi baduzue, hor ez dago, ez zegoen zalantzarik, subrogazioa edukitzeko pertsona aukera bakarra egon zan, kasualitatez edo kasualitatez ez, berak, bere esfortzuaren ondorioz lortutako plaza, oposaketan pertsona berdina izan zenez, subrogazio hori bertan behera gelditzen da, kultura teknikariaren postua hartzen duelako. Beste pertsonak asteburuetakoak ez zuen betetzen, baldintza, subrogatua izateko. Dinozu teknikoak kontsultatu dituzuela, ez dakit igual udaletxetik kanpoko teknikariren bat kontsultatu duzuen, edo zein izan den zuen kontsulta, teknikoei kontsultatu diezuela esaten duzuenean, teknikoekin egin den pliego bat delako, eta, haiek ere ikusi zuten, azken finean memoria horren zentzua lehen existitzen zala, puntu subjektibo batzuk, bazeudela hor, emateke, batez ere, Ba, pertsona horretako batek, aurreko kontratuetan, aurreko, ba, inporte handiagoko kontratuetan aipatu ditudan horiek handiagoak ziren pertsona gehiago ere, barruan zeudelako, bertan, ba, teknikari lanak ere egiten zituen pertsona bat zelako eta garrantzitsua zelako, memoria hori, ba, azken finean lana aurrera atara ahal izateko. Kasu honetan, azaldu dudan moduan, funtzioak oso oso konkretuak dira. Eta pertsona horiek egongo dira hiru teknikarien menpe. Beraz, ez genuen ikusten, ez, azken finean, ez kontrataziotik, ez, kultura sailetik, ez zan ikusten beharra, puntu subjektibo batzuk emateko memoria baten bitartez, baldin eta azken finean baldintzak oso konkretuak eta bat ere subjektiboak, ez direnean. Ez, azkenean kentzen da figura hori teknikariarena. Da, arretan egongo da pertsona bat, astegunetan eta, asteburuetan. Bestalde, aipatu dituzu orduak eta garraioaren, bueno, pues, kotxea edo dana delakoa. Hori oso garrantzitsua da eta, mejorak, edo hobekuntzak badira. Eta ikusten dugu oso garrantzitsua dela, ba, batez ere, 500 ordu poltsa hori izango delako babesa eta apoio oso garrantzitsu bat gure hiru langileentzat. Eta, kotxearena gauza bera, azken finean danok ezagutzen duzue, eta zu gainera oso ondo, zelan, ba, bueno, hainbat, ekintzetan beharrezkoa dan edukitzea, garraio hori. Bestalde, bueno, ez dakit, iraindua edo sentitu zara aipatu ditudalako aurreko kontratuak. Informazioa emotearren, besterik ez da izan. Igoerak eta edo jaitsirak edo diru aldaketak aipatu ditudanean, inondik inora ez naz, ibili pentsaten izan delako, ba, zuek egin duzuen zeo zer, zuen ez dakit, bueno, zer, esan nahi izan duzun horregaz. Eta nire azkenengo esaldia berriro errepikatuko dut, eta zu sentitzen bazara iraindua, zeuen problema da. Ez? Zeuen problema da, eta berriz errepikatuko dut, ez dala, inondik inora gure helburua izan, enpresa bat beste ataratea, eta esan dudan bakarra izan da ez dakidala guztiak berdina esan ahal duzuen. Ez dut ezer gehiago esan. Hortik aurrera, bakoitzak, pentsatea nahi dauena. Eta esatea gauza bera. Ez naiz sentitu, iraindua. Ez dut pentsatzen, dudatan jartzen duzuenik edo ez duzuen jartzen. Egia esan berdin zait dudatan jartzen duzuen edo ez. Guk, orain arte egin izan dugun lana egin dugu, ahalik eta hobeen, imaginatzen dugu zuek egiten duzuen bezala, eta beraz, iraindua ez eta txarto pentsatzen baduzue, hor konpon. Bueltan zuk esandako gauzei, zuk dinozun galdera hori esan egin. Zuk esan duzu galdera hori egin genuela. Sí, bai, Zuk, ez. Subrogazioa ez. Subrogazioaren galdera egin genuela eta ez. Zentzu horretan Subrogazioa aipatu zan. Aipatu zan. Batzordean ez zen aipatu. Dena den, artikulu bat dago zuek sinatutako konbenioan, sindikatuarekin subrogazioaren arabera, eta artikulu horrek dio literal. La subrogación afectará únicamente al personal que posea un contrato laboral y haya trabajado en el marco de la institución contratante al menos durante los 6 últimos meses, incluyendo las sustituciones hasta su propia finalización. Bai. Galdetu duzu edo utzi duzu mahai gainean agian gure kontsulta egin diegula kanpoko teknikari bati, Ez dakidala. Kanpoko teknikari bati galdetu omen diogun, ez daukagu horren beharrik, guk galdetzen dizkiogu dauzkagun dudak Sopelako udaleko teknikariei inolako arazo barik, eta beraien erantzunak ere inolako arazo barik jasotzen ditugu. Galdetutako teknikariek esan digute proiektuaren aurkezpena izango litzatekeela faktore importantea kontratazioa aurrera eramateko, datu gehiagorekin. Eta horregatik esan du. Eta azkenik, alde batetik dinosku, Betitxe, Jolerako, ez dala jolerako egongo dan pertsona, bere betebeharrak argi eta garbi zehaztuta daudela eta postu horretarako proiekturik ez dala behar, azken finean berak bete behar dituen funtzioak ez direlako horren konplikatuak, ez? Proiektu baten barruan sartu behar izateko. Gogoratu nahi dizuegu, jolen egongo dan pertsona hori ere sartuko dugula, kultura sailan behar diren ekintzak aurrera ateratzeko 500 eurotako poltsa horretan, babestuta. Beraz, proiektua agian beharrezkoa izango litzateke. Bakarrik argitzearren, ez dute hitz egin lanaren konplexutasunaz. Gauza bat argi egotea ez da erreza dela. Ez dut esan lana erreza, konplexua, edo ez dakit, ez dut baloratu zein nolako lan maila, kategoria edo dan. Hori argi utzi nahi dut. Esan dut argi eta garbi dituela funtzioak. Oso konkretuak direzela eta guztiak daudela teknikarien menpe. 500 ordu horiek barne. Programazioa, dana dago teknikarien menpe. Ordu horiek dira babesa, apoioa. Lehenagotik programatzen denarako babesa. Haiek ez dute ezer ez programatu behar. Horregatik memoriaren, azken finean, puntu subjetibo batzuk kentzearen, eta beraz, pliego askoz be, objektibo bat egitearen aldeko, zera hori, bidea. Amaitzeko. Nork egin ditu enpleguak galdera hori esan egin. Nork egin ditu enpleguak esan egin. Guk ulertzen dugu pleguak teknikariek egiten dutela. Horretarako dauz beste gauza askoren artean. Gure galdera izan zen, noren ardura da pliego horiek horrela egitea edo ez egitea, horrela onartzea edo ez onartzea. Eta zuk, sailaren burua, ez zenuen jakin erantzuten galdera horri. Bota zenien errua teknikariei, txarto edo hobeto eginda daude, teknikarien eskuetan utzi zenuen. Ardura, azken ardura zurea denean. Nik uste dut, oso erratuta zaudela, ez dut errurik bota inori ez dakit zerengatik, eta argi eta garbi galdetu zenuen, ia nork egin zituen pliegoak. Ez egia. Hemen bertsio ezberdinak daude mahai gainean, baina, bakoitzak jakingo du, zer esan duen eta zer erantzun duen. Guk, desde luego, nire postutik ere argitasun osoz esan dezaket Betitzek bere lana ederto egiten duela. Honenbestez, gaurko udal batza bukatu egingo da. Erregu edo galderarik badago publikoaren partetik, oraintxe da momentua. Eta iraila.